Bravo! Kateaturi, inkarari, ies egin diezaion. Pausualizatzen ez dakizkion hankak ormatu. Ez dezan egin ez duenaren errurik senti. Itza, itza hartu dugu, elkarri itza emateko. Mila esker eta zorionak. Zorionak guzti-guztiei gaurkoan benetan erronka ederra genuelako. Duela lau urte, 123 kilometroko gizakatea egin genuen, baina gaurkoan 202 kilometro elkartu ditugu. Txalo bero bat guztion zalderaz, berta beten entzat eta beste leku guztietan dauden entzat. 202 kilometros que hemos unido desde Donostia hementxetik Gasteizeraino. Eusko Legebiltzarreraino eraman nahi izan dugu erabakitzeko eskubidearen aldeko aldarrikapen hau. Beraz, gure ahotsa hemen dago, gure ahotsa eta gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea. Horixe da nahi duguna, erabakitzeko eskubidea izatea. Eta alezale egin dugu lan hau, inurriek bezalaxe, eta alezale egiten jarraitu beharko dugu. Eta mentxe ditugu gure lezoko lagun batzuk, beraiek ere alezale beraien areatxoa, ondartxoa edo lana egitera etorri dira. Hemen ditugu orratx, antzerki taldekoak eta esketx bat eskainiko digute. Nahi duzuenea? Baina, lehen esan dutena, horterako
Galdera oso ondo pentsatu beharko genukela. Bueno, lasa, jasatuko dugu zerbait, puntua gira nidea. Oh, badaki, haute sortzia, guazua bizkuta egitzake, salamatuetan. Sortzia, ideia ona. Hori ere ilegala da, eh? El Real Decreto de la Ley de Puertos, artículo 1, 2, 3, del año 2010, dio en él, hace una salada total de su tercia, arriscutua da corto y enta. ¿Cómo hay esta? ¿Y usted? ¿Niña? ¿Niña? ¿Qué tal con usted? Veía la base por un traje con un chat, se ha perdido en el baño hasta abajo, y un niño no iba. Va... Orduan betran babeak dugu. Bai, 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 bai. Txoi. Txoi. Drona! Drona gara egitek abitxatu guazen momentuan. Ostia, hau den txontziak egan. Azi iludia! Imanu zen, bai! Zene izan atera komendatik egitek! Hori ere, legez kanpo tango. Eh? El nuevo real decreto de la ley de drones, dio en el artículo 1, 2 y 3 del 2018 es indelar. Ay, usted, ma, eche este chema, esa que pongo toda. ¿Ates? ¿Ates por qué? Ah, por dónde, si una vez que hemos hecho nada, ates hasta yo. Ajá, soy tu susto, asunto. Bueno, va, mira, pa, pesca que me diría, si está haciendo un referéndum, eta galek eta eta hostia galerak eutzi! Eta ikan dut ez galerak eta ez dago, bolo bat batiko! Ene, bazi, hau, eh? Hori matxina da bizetik, atxamen dua! Baina kauza gaitu gatu, zehaz gizu egunera etortzea dintziko diote? Igualeko lasai ibiliko dinak elezaren pintxo jate! Hosti, ertzan izara ze, okertan izha! Hemen behar duguna, arera estasuna da, eh? Hore, begira, begira! Begira! Ba, enpresa hundi kalde egiten badin badute, adibidez, Iberdrola kalde egiten badin badu, argiri gabe, geratuko gineke, eh? Malo, eta hori ez da, gehiena keskatzen eguena, eh? Gehiena keskatzen augura, eh? Eta? Bai, kompainia norteña de bebidas gaseosa sociedad limitada, ala egiten badin badu, eh? Jaizki berko augura, elabertu dugu berriro, eh? No, no, gua egentu ba, joekatu ala! Enbidearen arabera, añarbeko ala gokio. Bueno, bien, eta ze, eta erosi alde egiten bat ima du, zuen nun ingo txuzuta zuen erosketak, eh? Oh, erosketak ima zuta den bizin, eta ez alde bat zuta zuten asko. Aizue, okerako izango ditzake euren batea, eh? Zinik arrituko alikunte sortua, eh? Aldaketa ilare badeku, obera, izata dira, eh? Eta horretako, potpatu gerda. Bai, hori zin. Mira, Upe, hau dut nomen, irudien bizka bat eta ilusitua da. Irudien bizka bat eta ilusitua, irudien bizka bat eta ilusitua. Zer dio legeak horri buruz? Legeak kasuistika hori, eko aurre ikuste. Ezkude, zer da izate mentuek hemen? Eh? Ez dut gau aspaldian kanpo dago, eh? Zepa, el arquetán, Burundi, el día de hoy, el día de hoy.
torturetan dut dago. Gure burua, beste guztien atzatu zuten, emakumeen gular kontuetan dut dago. Gartzaile izatearen konkertza kolektibo batetan dago. Eta gaur, gaur, dena irabazteko duen, horia gara. Eta gu, duatea erabazi dugu. Naiko, larri bide, alaigarri, badakalitun bat. Zeinetan emakumeak, atzera begiratu bari, etxeratu diren. Gu, erzarantzoak. Bada eskola bat, zeinetako horma bat, ministerrera nion, iristen den. Eta besteak, besteak, txinako arreziarekin, bat egiten duen. Bada ostatu bat, non aspaldiko lagunak, bantulako elkartzen diren. Eta ez dagutu berie, elkarte esinatzen diren, erabe ikru isalo eratik diren. Bada gaiur bat, itxasoa betain, gara izekitzen duena. Bada itxaso bat, zerua garbitzeko, kartura isurtzen duena. Bada hiri bat, tornabeliak, ez duen, pasaporterik eskatzen. Bada hiri bat, nokiztan lehen, erritan diurtzeko, ikiara luzea, osatzen dituzten. Bada auto bat, bada kale bat, bada plaza bat, bada erreka bat, horretar hartzen duen zuri bat. Bazterra, erdian, noiz bilduko zain dagoena, gu, horra dagoa. Herri bat gara, erabakitzeko eskubidea dugu eta herritarron garaia da. Bost urteotan mobilizatu egin gara, geure buruak lebatu joan gara, ahal duruz. Erabakitzeko eskubidea aldarrikatzetik gauzatzera pasatu gara. Erabakitzeko beharra mamituz eta edukiz bete. Horrelagoaz elikatzen herritarron ituna, non bere argudio eta arrazoiak erantzi. Guztien artean ordu belak eraikin ezagun erabakitzeko eskubidea oinarri hartuta. El reto que teníamos hoy era enorme, pero todavía tenemos mucho trabajo por hacer. Oraindik herri askotan galdeketa gauzatzeko dago, baina dagoeneko 200.000 pertsonatik biztanletik gora egin dute galdeketetan beraien autua. Baina oraindik esan bezala beste leku askotan geratzen gara. Adibidez, Donostia eta Irunen azaroaren 18an izango dugu gure galdeketa. Eta egun horretan gure esku egongo da dena. Gure esku egongo da hautestontziak boto paperez betetzea, demokraziaz eta bakoitzak bere eskubidea aldarrikatuz. Gure esku dagoelako etorkizun hau eta egin nahi dugulako, beraz, azaroaren 18an ere eta aurretik ere lana izango du eta hemen behar zaituztegu guztiok. Baina hori hemenik aurrerako lanak izango dira eta egingo dugu lan asko, baina gaurkoa bizitzeko eguna da. Hunkigarria izan da eta oraindik eguna aurretik dugu. Beraz, hemen ekitaldi asko izango ditugu irutatik aurrera kontzertu ezberdinak, adibidez Lier, Sustraia band eta Untza izango ditugu, Ikazkalean bosterdietatik aurrera ere DJ Kool egongo da, eta Zuloagapaz plazan herri bazkaria horrein, aur jolasak ere egongo dira. Baina batez ere, eskerrak eman nahi dizkizuegu, eskerrak eta zorionak datuek diotenez, 175.000 pertsona elkartu gara. Beraz, omen izanez, txalo gehiago dut da, berezu jarraitzen hori dugulako, gure etorkizun azkematean iritzia eman gure estatus politikoaren inguruan, izan nahi dugun horren inguruan. Baina gure nik uste dut zesta me jarraitu behar duela eta hemen horratxekoak izan ditugu eta dantzan jarri zaituzte dana, beraz berriz ere txalo bero bat eskatuko dut holtzara igo daitezen eta elkarrekin berriz ere zuen abestia egingo dugu. Marke uste dut eskabatu egin zaidala, baina bueno, Marke lehintzat ere txalo bero bat eskerrik asko berriz dugu.